Iritsi dala, sari banaketari egiteko garaia, horretarako gaur urtaren dezkigu, Oñat Bengoetxea eta Mikel Gorazabal pilotariak garaiei eskerrak, antolakuntzaren izenean eta besterik gabe, mailaz maila hasiko gara, kadetetan txapeldun orde izan zirenak, 18 tanto eta partida gogor egin ondoren, Anar Zorano eta Xavier Tolosa, txalabero babiere. Bengoetxeak eta Gorazabal txalabero. Trofeoa. Eta oiko argazkiak ere bai, benetan partida gogorra ikusi dugu ordubetekoa, irabazlea, Eneko Lazabal eta Iñaki Artola, txalabero babiere. Baita txapela ere. Eta behin argazkiak atera eta maila honetzean pilotari honeraren saria ere izako da. Pablo Etxeberria behartzen da ordezkaria egiteko dio pilotari honeraren saria. Eta nor izan da kadetetan pilotari honera, Iñaki Artola, txalabero baberari ere, bigarren sari bat erango du, pilotari honera izendatu dutelako. Juveniketan, txapeldun orde gelditu direnak, Peña Zureta Bizkaia eta Unai Lereziak txalabero baberari ere. Eta txapeldun erakustaldi handia eginez, gaur errez nagusitu dira Arri Loiri eta Txomin Zinkunegi. Eta noski, hemen ere pelotari honeraren aukerak eta egina dago, Urko Martinezek emango dio Behartzanako lehendakariak, eta aukeratua Txomin Zinkunegina, txalabera da, Txomini, bera, pelotari honera, juvenilen kategoria. Eta orain nagusien mailakoa tokatzen da, partida gogorra ikusi dugu hemen ere, eta azkenean azkitxapelun izan direnak, Ekaitz Narrarte eta Xavier Tolosa, txalabero bat, aurretik izan dira zirenak ezin izan izan, baina Bengoetxea Gorazabalen eskutik jasoko dute, hori baina, nire berriztea eta pizeta. Eta txapeldun, azkeneko zati bikaina egin da, Ander Muguruza eta Andoni Aldate, beraiek, bere zemorialeko garaia. Jan Leonetan ni, Arteon Pebezenaren gurasoek emango diote txapela, txalabero bat berriro ere beraiek. Hauen beraz, bere zemorialeko garaia. Aldate eta Muguruza eta Aldate, gurasoekin argazki ere bai, ze horreta baiteko, ilusia baino. Eta partidako pelotari honeraren saria, Andoni Aldapek eramango du hori ere, beraz, sari horien guztiak ja eman da, Bengoetxeak emango dio Aldaperi, txalabero bat. Eta hemen dira hor daude entzertakine pilotarien artean banatuko dituzte, argazkia, familia argazkia egin da, Antxope Bezenaren omenez bere gurasoak ere hor direla, eskerrik asko guzti egitortzeagatik, hotza hori esateagatik, eta orain gerotan ondo falta ezatzera guztiok, beste bat arte, 6 ondo, nahi duen eta gu.
gaona ezker pareta, saskibaloi maitalea, guretzat fina benetan, hemen sentitzen zaitugu, naiz eta ez zauden bertan, antzerki gabeko obra, zenuen biez bainetan, gogoratuko zaitugu, gure tanto guztietan, guretzat izar bat zara.